Favorezko txanda hastear da. Semaforoa gorri, berdea. Hasi da Jaun Andreok, bi traineru dira eta... Kontxako bandera preziatua irabazi zuen Domekan Leire Garatek Orioko traineruak. Bandera irabazteko favorito nagusia zen Orioko taldea eta ez zuen hutsik egin. Hemen da Orio, garaipen historikoa lehen aldiz, Orioko emakumea nagusi Kontxan. Bai Orio! Zorionak, gehiraz eposa! Momentu historikoa da, Jaun Andreok. Azkenean, gu ez ginean lehenengo estropada jokatu genuen, lehenengo jardunaldia Kontxakoa, eta bigarren jardunaldirako ez genuen nahi 6 segundo bentaja horiekin kontatzea, eta nahi genuen hasieratikan, 0 izango bazian bezala ateratzea, eta hola joan ginen, hasieratik nahi genuen salidatik apurtu estropada edo gu aurretik jarri, eta holan jarri ginen, orduan horrek konfiantza puntu bat eman zigun. Baina Kontxan edo zer gauza gertago aldanez, ziabo gara arte ere bai, joan ginen dana ematera, eta gero ziaboga manda gero ikusi genuen bentaja handitzen hasi zala, eta orduan momentu hortan ikuste eta zinala benetan disfrutatzen. Ja, hasieran zen teknikoki eta jomiak ginen oso kontzentrauta, eta itxasu ere ezigun hainbeste laguntzen, eta gero ziaboga manda gero bat disfrutatzen, eta nadetek ere patroia dela, esate zigun, disfruta momentu honetan, biziko duguna momentu honetan ez dugula gehiago biziko, eta disfrutatzeko, aprobetxatzeko momentu hori, eta disfrutau. Behin helburu handiekin irtet. Baina hau da egurra ateratzea, Oriotarrek. Horein gora erritmoa. Nere! Sandra! Garasi! Banaka. Danak animatzen eta zoriotzen. Ikustia moia dana, rampa dana beteta horiz jantzitako kamisetak eta beste ekipo batzutakoa pasada da. Beti petatzen dugu igual mutileri ingo dietela olako harrerak, baina ikustia gu barko gainean bandera astintzen eta rampa dana beteta zagoala guretzako, increíble. Eta gero rampatik igu eta ikusi maitxe dozun jendia hor zuri apoiatzen, pasada bada. Eske pentsatzeakin emoziona bitzen naiz. Azkenean, favoritismo hori edo favorito izatea jendia jarri dugun zerbait da, baina guk ordura arte, lehenengo estropada heldu arte esakagun eserri irabazita, eta basakigun arraun lagunak ere gertu dongo zala. Lehen urtean, azkenean, bandera bat beraik irabazi zaben, da guk esakagun banderarik irabazita, eta guk basakigun, egizazan ere, basakigun teknikoki dakiguna egiten badugu estropadetan, entrenamentutan egiten duguna estropadetan reflejatzen bagenun, oso ondo ibiliko ginala. Eta izan laike arraun lagunak ere gertu ibiltzea, baina gu gure lan hain da ondo ibiliko ginen. Orduan, presio hori sakagun, baina gu ez gera momentu batian ere ez dugu momentu batian ere ez da komentau favorituak erala, eta demostratzia zen, eta demostratu dugu eta ondo atea zaigu. 2011an komentau nuan bezala, mundu guztiak esaten duan pasada badala Kontxa irabaztea, bai, holan da. Handikan asimilau gabeko zerbait da, egun dana oso azkar pasatzen da, eta azkenean arraunlari baten ametsa, nire ametsa arraunlari bezala bete da Kontxako bandera irabazten, eta sekulakoa da. Ikustea hainbeste jende zuri animatzen eta pasada bat. Ni akitela ezagutzen du jendia arraunean ibili dana, baina Kontxa ez du irabazi. Ez du hainbeste jendek irabazten, Kontxa ez da hain erreza edo hain eskura dagoen zerbait. Eta lehena izango naiz. Lehengo aldiz traineru uretara atera zabana horixok emakumietan, hundala 10 urte izan zian. Eta ni handikan 3 bat urtera edo hasi nintzen beraiekin, eta hasierako urteak dira ikasteko izan zian, gauzia zen uretara ateratzea traineru bat, eta ikusi zen poliki teknikoki mejoratzen, eta poliki postuak gero eta gertu azkazula bandera bat gero eta gertu, baina esan heltzen, da urten lehengo aldiz heldu da Eusko Treneko bandera bat, eta lehena irabazi genunean izan zen, ze lortu dugun, eta temporadana pasau zaigu holan. Mundiala izan da dana, temporadana atera zaigu oso ondo, eta super gustora gaude egisa zen.
liga eta hor dauden estropada garrantzitsuak irabazi ditugu. Osea, azkenean Zarauzko bandera da Kontxaz aparte bigarren bandera garrantzitsuena, bi jardunalditan edo jokatzen dana, eta hori irabaztiak ere pila bada. Eta gero ere bai, Orion Herrixan izatian bandera hori ere irabazi genuen, eta eduki genuen susto handi bat estropada erdixan, eta hori irabazi genula hori pasauta gero, superposik. Hombre, Kontxak, dudagabe Kontxak. Kontxak nik uste hainbeste jende eta dakigula, Kontxak dakan prestigioa eta Kontxak bizi dana, gero, bizitzen dozu. Ez da kanpotik ikuste zula eta betxu segondo ez, bizitze oso hori da esatuzu zer da, eta dana guretzako, hor da rampa dana guri animatzen nahi da. Pasada bat. Gustako zitzaigun igual jarraitzia eta datorren urtean ere bai teknikoki azkenean pila gauza gaude mejoratzeko, beti mejoratzen da zerbait, urte bakoitzean helburu batzuk daude mejoratzeko eta datorren urtean beste batzuk egongo dira eta danok beste taldietan ere ikusten da danok guazelako horutz eta dana gaude hor gertu batek eraman bandera, beste batek eraman bandera, ordan hori mejorau teknikoki eta datorren urtean bandera danak irabazten baitzugu, asko sobeto beste titulo bat gehiago izango zen. Nik uste oindala urte batzuk ikuste zala desberdintasun hori bai herri mailan ere bai gizonei gehiago apoiatzen zitzaiena emakumeei baino, baina nik uste guazela urte batzuk Horizon ere bai jendia pia posten dala gure garaipenegatik eta hori transmititzen digute, mutile beste, igual ezain beste, baina bai, mutile beste posten diala gure garaipenez herrixan. Nik uste azkenean gimnasioan eta pila bat ordu, entrenamentuetan da pila bat ordu pasatzen ditugu, igual entrenatzen dugu, beraien gertu entrenatzen dugu, azkenean konfiantza bat sortzen da bi taldien artean eta beraien partetik ere bai, posten dira pila bat gure garaipenez eta nota bitzen da, beti da guri zoriontzen, apoiatzen, estropada erten aurretik beti animoak emate dizkigute, guk emate dizkiegun bezala, eta ikusten da postasun hori edo notatzen da urtia pasau diala eta jendia posten dala herrixan ere bai. Baina gizonetan ere bai oso gutxi bizidia kontauta daude bizidianak arraunetik. Eta emakumietan lehen bai notatzen gehiago, baina oin adidez ja bandera guztiek bere premisoa dakate, lehen urtean Kontxako banderan premisoa ere berdindu izan, eta aurten ere lehenengo aldixa da, Zarauzko bandera ere, lehen komentatu beten bezala, bigarren bandera garrantzitsuena ere bai premisoa berdindu india, bai emakumietan da bai gizonetan. Lan asko aide ditzen eta emakumeak gero eta indar gehiago aide hartzen arraunean. Hasiera baten nik oindala urtiak ere arraunari buruz esnak izan asko eta ezagutu nuan jende bat ondarrun arraunean zebilena eta probatziara bekin nuan. Eta proba nuan eta guztien zitzaidan eta hor jarraitzen dut. Trainerua dakan herri danetan herriko jendia jarraitzen du arrauna, baina ez hainbeste Horizon jarraitzen den bezala. Horizon edozein juten dana ere bai ikusten du, ez dau edifizio bat Horizon beti izatet, ez dau edifizio bat Horizon ez dakala banderarik. Mundu guztia jarraitzen du arrauna. Beste herri batzuetan beste kirolatzu dira, futbola, eskubaloia, baina Horizon arrauna da garrantzia dakan kirola edo mundu guztiak ezagutzen duan kirola eta jarraitzen duana. Mundu guztiak animatzen du eta urtean ziarrez dauna ere bai, gero Kontxan ere badago hala ere. Normalian asko igandetan ere bai resibimentuak eduki ditugunean herridan ertetzen da animatzera. 21 urtetatik, 26 urtetarako adin taldea gera, jende desberdina gaude, batzuk kanpotik etorritakoak, beste batzuk herrikuak, daneti dago, baina egisa gerala pina bat, hor momentuan ez da notatzen adin alde bat, pina bat gera, kriston erlazio hona dakagu, eta hori da ekipo baten indarra ematen duana. Giro politxori dakaguna, giro hona dakagu.
Negua azkenean bakoitzak bere orduteiak lanagatik edo ikasketegatik, orduan negua bakoitzak bere erara dakagu entrenamentu taula bat, eta entrenamentu taula hori betetzen badozu berdin da zure herrixan egiten dozun, horizon egiten dozun, orduan aukera hori entrenadorak aukera hori ematen digu nahi dugun lekuan entrenatzeko, eta gero bai uretara hartetzen garean aste burutan, dano batera joan behar gara horixora, eta gero poliki-poliki azten gara aztian ziar ere bai uretako entrenamentuak egiten. Orduan dano batera egon behar geran, baina hasieran negua bakoitza bere kontura itzen dut, nik Elgoibarren itzen dut, polideportiboan. Azkenean da erraunerako gogua eukitzia, eta nik uste mundu guztia entrenatzen bada eta lantzen badu, eta helburu hori baldin baka erraunlari izatea nahi badu, saiatzen dan danak aldu lortu. Usta osa da, bakoitza bere ezaugarria dazka, segun ze postutan nahi desun edo balio desun, ezaugarri batzuk edo beste batzuk behar dituzu. Adibidez, nik juten naizen postuan da harina izatea eta teknikoki ere bai eskatzen du azkenean puntan goazelako, eta puntan traineruak golpe asko emate ditu, orduan teknikoki bihar da jakitzia, baina pisuak ere garrantzi asko daka postu horietan. Beste postu batzuk dira indarranak edo buruakin ritmoa jartzen digutenak, eta aurrekoak naizela ni aurrian joten naizena, pisu gutxi behar da, eta teknikoki ondo ibiltzea edo olatutan, eta ez, nire gizazan olatuak egotea guztia ezait, piskat nire errekan arraun itxea ez gustatzen, ez daka emoziorik, dale eta dale, eta itxasuan bazkenean bere emozio daka salto horiek, eta hori da, nire guztia ezaitena hori da, saltoak eman, gero ziaboga mateu zunean ere bai, olatuak hartu edo hori da, politzena, emozionantia hori da, abiadura eta dana. Ez dakit, azkenean temporada bukatzen danean beti esatu zu, dator urtean bai, baina deskonektatzen dugu 2 hilabete eta gero normalian beti etortzen da arraunerako gogoa, orduan temporadaz temporada nua erabakitzen jarraitzu edo ez. Azkenean lanakin eta arrauna konpaginatzea ez da inerreza, eta ikusten nuan lan karga altuan akala, eta ez nintzen heltzen ondo arraunera niri gustako zitzaidan bezala, orduan erabaki nuen lagatzea. Eta gero berriro hasi naiz, eta azkenean heltzen zera, naiz eta lan karga ondo xauki lanian, nahi badozu heltzen zera. Ordu gehiago sartu dituzu eta berandu heldu etxera, gutxio deskantzau, baina gustatzen bazaizu, alda.